Bueno, bideo honetan saiatuko gara saltzen zer den zenbaki atomikoa eta zenbaki masikoa. Lehenik eta behin jakin behar dugu hitz egiten ari garela atomoen inguruan, eta atomoan bi zonalde ezberdin bereiziko ditugu. Alde batetik egongo da erdiko zonalde bat nukleo hitzarekin deituko duguna, hau da nukleoa, eta inguruan azala. Nukleo honen barruan, erdian, aurkituko dira, bai protoiak, jarri ditugula kolore gorriz, baina kolore gorria da hautazkoa, eta baita ere egongo dira neutroiak, kolore urdinez jarri ditugunak. Inguruan, azalean egongo direnak dira beti elektroiak, eta hau beti gertatzen da edozein atomotan, bale? Nukleoan beti egongo dira protoiak eta neutroiak, eta inguruan beti elektroiak. Hemen jartzen du, atomo bakoitzak protoi, elektroi eta neutroi kopuru ezberdina izango du. Hau da, egongo dira atomo mota ezberdinak, eta zertan dira ezberdinak atomo horiek? Guztiek izango dute nukleo, guztiek izango dute azal bat, baina bakoitzak bai nukleoan eta bai azalean izango dituzte elektroi, protoi eta neutroi kopuru ezberdinak. Depende zenbat elektroi, zenbat protoi eta zenbat neutroi dituen, atomo mota bat edo beste mota bat izango dira. Hemen bi atomo ezberdin ikusten ditugu, heliozko atomo bat eta litiozko beste atomo bat. Ikusten dugunez, helioaren kasuan egongo dira bi elektroi azalean daudenak eta litioaren kasuan aldiz 3 egongo dira. Helioaren nukleoan 4 azpi partikula deitzen dira, partikula azpi atomikoak, 4 dauzkagu. Alde batetik bi protoi eta beste aldetik bi neutroi. Litioaren kasuan nukleoan zenbat izango ditugu 7 azpi partikula, alde batetik 3 protoi eta bestetik 4 neutroi. Galdera da, helio eta litioak zenbat elektroi, zenbat protoi eta zenbat neutroi dituen jakiteko nondik atera dezakegu informazio hori, eta erantzuna da taula periodikoa. Baina taula periodikoan ez dira hau bezalako iruditxoak eta zenbakiak agertuko dira honelakoak. Horrelakoak agertzen dira taula periodikoan. Agertzen da elementuaren ikurra, helioa HE izango da, eta litioarena izango da Li. Eta gero agertzen dira normalean bi zenbaki. Depende zein nolako taula periodikoa zenbaki gehiago agertu daitezke, baina guretzat garrantzitsuenak bi dira. Vale? Bi dira. Zelan ezberdin du daitezke? Batzuetan hemen azpiko zenbakia komekin agertzen da eta, baina beste batzuetan ez. Beraz, modurik errazena ezberdintzeko haien artean izango da. Bat izan behar dela bestea baino txikiagoa. Batzuetan berdinak izango dira. Kasu horretan ez berdin dio zein hartzen dugun. Baina, zenbaki txikianari deituko diogu zenbaki atomikoa eta zenbaki handianari deituko diogu zenbaki masikoa. Eta zenbaki atomikoa laburtzeko Z letra erabiltzen da eta zenbaki masikoa laburtzeko A izkia erabiliko dugu. Bale, hemen ikusi dezakegu. Helioaren kasuan horrela agertzen da eta hau izango da zenbaki atomikoa eta hau masa zenbakia. Eta bestetik, litioaren kasuan izango dugu zenbaki atomikoa 3 dela eta masa zenbakia 7. Orduan galdera da, nik taula periodikoan horrelakoak ikusi alditut, baina hemetik kapasa izan behar naiz hau bezalako irudikapenak egiteko, jakin behar ditut zenbat elektroi, zenbat protoi eta zenbat neutroi ditudan. Hemetik zelan lortu ezagat. Zenbaki atomikoa beti izango da protoi kantitatearen berdina. Hau da, hemen jartzen badu helioaren zenbaki atomiko da bietatik txikiena bi balio duela, horrek adierazten duena da helioaren nukleoan daudela bi protoi. Litioaren kasuan 3 jartzen badu, esaten duena da litioaren nukleoan egongo direla 3 protoi. Beraz, bi zenbakietatik txikiena deitzen dena zenbaki atomikoa eta Z izkiarekin adierazten digu protoi kantitatea. Eta besteak, masa zenbakia A izkiaz idazten dena adierazten digu zenbat partikula dauden nukleoan. Hau da, zenbaki honek adierazten digu protoi gehi neutroi kantitatea. Beraz, litioaren kasuan ikusten dugu dauzkagula 3 protoi. Zenbaki txikienak zenbat protoi, 3 puntutxu gorri nukleoan. Eta 7 azpi partikula edo 7 azpi partikula ditugu nukleoan. 3 protoiak badira eta guztira 7 badaude, horrek esan nahi du 4 neutroi jarri behar ditugula. Zergaitik 4 gehi 3 7 ematen duelako. Modu berdinean hemen
bi protoi, bi pelotatxo gorri badauzkagu, eta laura iritsi nahi dugu nukleoan, jarri barko ditugu beste bi pelota urdin, bi neutroi. Beraz, bi zenbaki hauekin, zenbaki atomiko eta masa zenbakiarekin lortu dezakegu protoi eta neutroi kantitatea. Eta zelan jakin dezakegu zenbat elektroi dauden? Kontrakoaz badigut esaten, protoi eta elektroi kantitatea berdinak izango dira. Hau da, elektroi eta protoi kantitatea berdinak dira atomoa neutro bada, eta galdetuko diozu zen buruari, eta nola dakigu neutroa bada edo ez? Ez badigute kontrakoa esaten, atomoa beti neutroa izango da. Helioaren kasuan, atomoa neutroa da. Litioaren kasuan, atomoa neutroa da. Ez bada neutroa, nolabait adierazten da, hurrengo teoria puntuan ikusiko duguna. Beraz, labur bilduz. Atomoak daukate nukleoa eta inguruan azala. Nukleoan jartzen dira protoiak eta neutroiak, inguruan elektroiak. Atomo mota ezberdinak, elektroi, protoi eta neutroi kopuru ezberdinak izango dituzte, adibidez helioa eta litioa. Bi adibide dira bakarrik askoz gehiago daude. Baina taula periodikoan hauei buruzko informazioa honela ematen digute. Alde batetik ematen digute zenbaki atomikoa, eta zenbaki atomikoarekin jakin dezakegu zenbat protoi dauden, eta bestetik ematen digute masa zenbakia, eta masa zenbakia honekin jakin dezakegu zenbat protoi gehi neutroi dauden. Azkenik, jakiteko zenbat elektroi dauden, egin behar duguna da protoi kantitatearen berdina kontrakoa esaten ez badigute. Hartuko dugu beste bat adibide labur bat egiteko. Adibide honetan, bilatzen dugu taula periodikoan boroa eta hurrengoa jartzen digute, B ikurra eta bi zenbaki. Zenbakirik txikiena izango da zenbaki atomikoa. Z letrarekin adieraziko duguna, eta zenbaki handiena izango da masa zenbakia A letrarekin adieraziko duguna. Jakiteko zenbat protoi, zenbat elektroi eta zenbat neutroi dauden, protoi kopurua izango da zenbaki atomikoaren berdina. Beraz, kasu honetan, izango da bost protoi izango ditugu. Elektroi kopurua izango da protoi kantitatearen berdina. Ez badigute kontrakoa esaten, atomoa neutroa da, eta kasu horretan protoi kopurua eta elektroi kopurua berdina da. Eta azkenik, gu badakigu 11 direla neutroiak gehi protoiak. Baina badakigu 5 protoi ditugula. Beraz, kasu honetan neutroiak kalkulatzeko azkenean egin behar dena da A ken Z. Honek esaten dit protoi gehi neutroi, honek esaten dit protoi, kenketa egiten dugunean, lortuko ditugu neutroiak. Kasu honetan izango zen 11 ken 5 berdin 6. Izango ditugu 6 neutroi, eta honekin egiten dugu iruditxo bat, zeinetan alde batetik jartzen ditugun elektroiak azalean, 5 elektroi, eta gero nukleoan jartzen ditugu 5 protoi, 2, 3, 4 eta 5, eta bestetik 6 neutroi, eta fijatzen bagara, nukleoan daude 5 gehi 6, 11, hau da goratu ak adierazten digu nukleoan dauden elementu kopurua, eta 5 adierazten digu dauden protoi kopurua, kasu honetan bolatxo gorriak.